uste bai eragile politiko eta sindikalek batzuk behintzat demostratu genuen borondatea badagoela aukerarik kale irtetzeko, eta egin batean gizarteak horrela erantzun zuen, sekula egon den manifestazio handiena lortuz. Tantaz-tantaren manifestazioaren antolaketa osoa, atxiloketak, manifestazioen debekua, hori dena hain epe motzean izanik, jende asko zegoen oso egoera larria ikusten zuena, frustrazio handiarekin, eta hori etzen ezer antolatua izan, eta ziurazki etzen posible izango ez da gelditzea. Jendeak horrelako egoera emozionala dukenean, modu batean beste batean bota egin behar du. Oiuekin da, hobe oiuekin beste modu batean baino. Nik ala ulertzen dut, ez da EAJak sentitzea, akordioa ez dela bete. Baina nik formetan utziko nuke besterik ez. Gu prest gaude, eta hortik aurrera, bakoitza ikusi beharko du, larun batekoa espejismo izan zen, eta aurrera pausuk gehiago eman ditezken. Ez frente bat sortzeko, ez delako hori inondik ere gure borondatea, baina bai lankidetza bat egiteko egon zirenen eta ez ziren egonen artean. Guk argi daukagu ze egoera nahi dugu gizarte normalizatu bat, nahi dugu bizikidetza normalizatu bat egongo den gizarte bat, nahi ditugu violentzia guztiak onartuko dianak eta biktima guztiak errekonozituak izango dian gizarte bat, eta zentzu horretan guk badakigu oraindik pauso batzuk marko diala, baina batzuk oraindik bat bakarra emateko daukate, eta agian emango balute guk esango nuke ez dela nahiko, baina bat eman barko lukete lehenik eta gaina. Armak utzi behar dira, Pello, hori da aurreko pausoa. Zalantzarik gabe, armak utzi behar dira, baina armak utzi behar dira behar bezala. Gobernuaren plan batekin. Ziurtasuna egon dadin, armak desagertu egin behar dira eta deusestatu egin behar dira, baina behar bezalako kontrolarekin. Espainiako gobernuak eta Frantziako gobernuak egitea izango litzake onena, zen eta beraiek izango lukete ziurtasuna hori ja ez dagoela. Baina beste gatazka batzuetan, gobernuek erantzukizunez jokatu duten bezala, hemen Espainiako gobernuak uste du horrelako gauzetan sartzen bada klaudikazio irudia ematen duela eta klaudikatuko lukela. Eta zentzu horretan, konpondu beharrean, lagundu beharrean prozesua aurrera egiteko blokeatu egiten du eta atzera pausoak ematen du.